emakume abertzale batza sortzen da hemen 1922an, eta hor burua, presidenta izan zen Belaustegi Goitia. Mercedes Belaustegi Goitia, eta beste batzuekin batera egin zuen lan. Baina egia da, hemen zeudela emakume batzuk mitinetan eta parte hartu zutenak, euskarazko klaseak antolatu, dantzak, eta holako guztia, ezta. Eta baita, importantea da, nahiz eta gerora gertatu zen, Errasti familiaren presentzia. Errasti familia, hemen Laudion, Galmaka auzoan, horra etorri ziren, eta horra egin zuten euren enpresa, eta lotura dauka Bilbon sortu zen emakume abertzale batzaren lehenengo taldearekin, zuzendaritza taldearekin. Karmele Errasti buru izan zana, presidente izan zana, familia horretakoa zen, errastitarra. Eta bere koineta, Maria Jesus Ibaseta, maestra municipala, Bilboko maestra zen, eta hori ere etorri zan ona bizitzera, senarra zuen Errasti, eta horren tituloa, maestra tituloa erabili zan, Arabako lehenengo ikastola sortzeko hor Laudion. Orduan, Laudiok badauka presentzia, bai ikastolaren sorreran, eta baita mecenazgoan, Errasti familia abertzalea zan, eta mecenazgo handia egin zuen hemen inguruan, eta liburuak ateratzeko, eta guzti, oso importante izan zen. Maria Jesus Ibasetaren lana, emakume moduan eta maestra moduan Bilbon, garrantzia handia hartu zuen, euskalduna zen, euskaraz ematen zituen klaseak, euskarazko klaseak ere ematen zituen helduentzako klaseak, alfabetatze klaseak, eta emakumeen formazioa ere gau eskolak eta holangoetan bere parte hartu zuen modu aktiboan.